Cocha.info. Jordi Sánchez eta Jordi Cuixart, ANC eta Omniumeko presidenteak espetxeratu egin zituzten atzo Carmen Lamela epailearen aginduz. Herritarren borondateari era baketsu eta demokratikoan bide emateko lan egiteagatik kartzelara eraman dituzte, baldintzari gabe. Ideia politikoen eta adierazpen askatasunaren aurka egiten ari da zuzenean Espainiako estatua, botere judizialaren bidez eta etengabeko beldurraren kanpaina ginez. Urrutiegi iritsi da. Herritarren oinarrizko eskubideei bizkarra eman eta gizatasunaren muga gainditzeraino. Eta orain, Kataluniako independentziaren aldeko mobilizazioak eta adierazpideak delitu bilakatu nahian dabil. Oso larria da hori. Demokrazia batean aukera guztiek beren tokia izan behar dute eta proiektu politiko guztiek modu baketsuan eta demokratikoan defendatu eta gauzatzeko modua izan behar dute, salbuespenik gabe. 21. Mendeko kultura politiko berriari atea zabaldu diote Katalanek, eta erakutsi dute herritarren gehiengoaren borondatea beste mugarik ez duela etorkizun justuago batek. Era baketsu eta zirikoan egin dute, irribarre batekin. Bi Jordiek lan infinitua aitortzeko, babesa emateko eta bidegabekeria salatzeko kalera atera gara gaur. Ezin gara albora begira geratu. Estem ambos altres. Jaso ezazue besarkada bero bat. Forza et coraje. Laster arte.